ikustea hemendik nago begira denak bat egin du lerketa da arroka urtuen euria egia esan gauzak ziren bezala ondo zeuden. Begira ilargia zerutik nola erortzen den hautsa hauetan hekatombea ederran da ikustea hemendik nago begira lerketa da arroka urtuen hirian bai egun hartan bazen sekretu izkuturik nire barruan dago inoiz baino gorago hemendik natzaizu begira maitasuna da. Oinez noan bitartean aspaldiko partez aize epelau azalean ezoiko latu bat dator guregana itxasoak eman duen handiena batzurekin egin nuen amets eta ederra izan zen. Ezoiko latu bat dator guregana itxasoak eman duen handiena besarkatu zaitut laizter pasako da azken opari bat bezala da. Ezoiko latua iritsi da guregana itxasoak eman duen handiena da keinu eder bat eskaini nahi dizu azken opari bat bezala da.
Neguak izozten ditu minak eta maiatz arte itxoiten dute. Ikusten zaizula esan didate, urak forma asko ditu baina aurten ez bada bihar agian. Negotzak eskaintzen dituen otzikarak ta esku beroa zure bularrean. Aurten ez bada bihar agian, zurekin bada lastana. Urtu arte eta ura hitz esaten zen, itxasoa izurde iturri eta mina, izoztutako mina. Urtu arte Atlantida eta ura hitz esaten zen. Zer du egiatik nire haserreak, Arkimedesen zirkuluekin, ekidistantzien neurri izan ohi dira. Begiran gauza txikiari, normalean egia esan ohi du. Inork entzun nahi ez duen istorio ederra. Zer du egiaz, transcendentziaz nire iritziak. Zer du egiaz, partxaz nire historia. Egia ez da inoiz hain erraz, ikusten ez eta ulertzen, baina aurkitu daiteke. Bazterretan zer du egiaz, tragikomediaz nire iritzia. Txalorik gabe onartu ez nuen soinu guztia. Begira bazterretan, begirare dotxean. Zer du egiaz, fantastikoaz nire iritziak. Pentsatu gabe onartu ez nuen disidentzia. Begira
antzezpena. Zer du egiatik nire haserreak? Zer du egiatik txaloak isildu direnean? Zer du egiatik dena maitu denean? Ez ginen bat eta ez ginen bi ere, bide berri hau hasi arte, bizirik dauden bitartean, hemen gauden esan zuten. Ez diogu beldurrik beldurrari, ez genuen inoratzean utzi, kantu honekin hasiko gara, izango gara, izan bedi. Ez ginen bat baina ez gara bi ere, ez genuen inoiz beste inoren, liderra edo eredu izan da, nahi edotagin duri bete. Ez gara asko, ez gara bi ere, ez eta eroiak ere, mezu hau indarrez zabaltzeko erabakia hartu genuen. Ez ginen bakta, ez ginen bi ere, etxe zaharra utzi arte, bizirik gauden bitartean, hemen gaude esan genuen. Zurekin aztertzeko, nizai zulotik irtetzeko, gorala beran begira, inor itxaron aurretik korrik atera da, arna sartzeko. Ez zinen ni heltzeko gai izan, barkatuta zaude, zoaz lasai, bakean gaude. Bihar amaituko da dena, ta gaur merez izan dut penak, gora eta beran begira, begiak isterako desagertu zara, arna sartzeko. Ez nintzen eusteko gai izan, barkatuta gaude, zoaz lasai, alare. Barkan nazazu, ez nintzen
Badira urotzetik ateratzen ziren izenak min ematen didan lurralde honetan egarri al nintzen ala aragi goseak irentsi gintuen zertan zabiltzan leku honetan ez altzen nuen ikusten dantzan olatuen artean ikusi zuen badira lur gogorretik ateratzen diren izenak ondartuta gaude itxasarte honetan kontinente hauek gabaz urruntzen doazen bitartean nola esan zure izena pozada zu ezagutzea zertan zabiltzan leku honetan dantzan zaude olatuen artean zein da zure amaren izena ez alduzu gogoratzen etxera hueltatuko zara esan zuen olatuen artean olatuen artean olatuen artean olatuen artean minutu bat samurtasunaren ari bati eutsi zion ta ohartu zen begirada leun da irribar keinoak zuela zuek begiratzean libre izan arte lagun onak ginen hemen duzu nere eskua ari hautsi gaude nahiago dut ari txiki hori eutsi samurtasunaren aitzakiarekin hemen egon ez bazina bezala egin ere eskuak askatzean
Eurian lehioioka dago, baina ez dut ireki. Galduak etxe bat behar du, hemen ez du zer eginik. Zer aukitu, nora aurkitu, goizeko seietan dena pizten da, zarata egin gabe pizten dijoa. Pizten dijoa. Ta gaueko 8:00 habitante guztiak itzaltzen dira, orduak gauean gaixotasuna dira. Ta batzutan zure presentzia fantasma batekin hitz egiten dut, bai, faltan bota zaitut, baina ez orain. Bai, korronteak daude, bai, hormen pitzaduretan, ta sabaiko olzaretan irristatzen dira, nola dira, zer dira, anegoteak gustatzen zait, korronteak ditut, bai, hormen zulo bat naiz, hemen egotea gustatzen zait. Lai, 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 lai.
Goizez pizten da gutxinaka etxean, ondo nago baina geratu naiz ohean, etxea zaindu ezazu lo nagoen artean, gela bero zegoen zeunden bitartean. Gaua iristean gelan zerbait pizten da, zure irudia aurrean agertzen zan, lo egiten utz nazazu itzali argia, bihar bueltatu zaite zain egongo naiz, bihar egun berri bat izan zen, ondo egongo naiz, ez alzen hitz egin genuena, eta dena itzaltzen dijoa, etxean zain nazazu